Badator Euskaraldia. Aurten ariketa 2022ko azaroaren 18tik abenduaren 2 egingo dugu. Ahobizi eta Belarri prest rolekin. Ariguneak, euskaraz klase aritzeko guneak izango dira Euskaraldian. Euskaraz hitz egiteko aukera bermatuko dute une oro. Bai gure artean eta bai datorrenarekin. Kideek Ahobizi eta Belarri prest modura jardungo dute. Eta arigunetan egongo dira. Arigunea izango da egunerokotasunean, kide guztiak euskara ulertu Eta ariketa egingo duen taldea. Edo herritarrekiko harreman espazioa. Une oro Belarri prest edo ahobizi bat egonda euskara bermatzen da, gure kasuan bezala. Helburu nagusia euskararen erabilera handitzea da. Horrek ariketari zilegitasuna Eta babesa eskainiko dizkiolako. zer egin behar da izena emateko? Lehenengo, ariguneak identifikatu. Eta gero, jakinarazi. Zenbat dituzuen eta zenbat kidek parte hartuko duten. Hitzez egiteko garaia da. Hitzez egiteko garaia da. Hitzez egiteko garaia da, eman izena. Eman izena! Eman izena!